Klik! Bideojokoa! Ba, azkarrago! Joder! Mando hau ez da bilondo, eh? Berriz horrekin, betzara aspertzen! Beti berdin. Pilak izango dira, seguru, noiz aldatu genizkion azkenekoz. Pilak, bai. Ez dakit nola ez duzuen lortzen. Trukoa hartzea da. Ez dugun lortzen? Nork ez dugun lortzen. Ez duzun, esan nahi nuen. Ez egin pelikula. Hori izango da, gorrak gaude. Ez dugun ondo entzuten. Ezin da entzaila izan. Ea! Prest, guazen. Opala! Ikusten? Ea, beste bat. Baina... Etete, ez zain azkar, bakero. Nekaneren pertsonaiarekin jokatzean zer den jakinai baduzu, egin dezagun ondo. Bere motxila, zure bizkarrean sentitu behar duzu. Eta motxila hori noski, ez dago utxik. Has gaitezen. Asteko, estereotipoek baldintzatutako eziketa. Gizartearen begirada epailea. Gizonen sexualizazio etengabea. Klase guztietako erasoak jasateko arriskua. Presioak sortutako autoexigentzi suntxitzailea. Eta horrek guztiak eragindako kulparen zama. Pixatzen du, ez da? Gehiago ere badago, baina asteko nahikoa. Orain bai, jolas zaitezke. Has gaitezen ba! Kaka! Bueno, noizean behin galtzea tokatzen da. Ea orai. Barkatu, zera, orain ulertzen dut zergatik ezin duzuen pantalla hau pasa. Duzuen nor? Bueno, ezin dugun. Eh? Berdin du, pilak erostera noa. Behar dugu beste ezer. Egin klik, eta bestearen azalean jarri.